Hirugarrena, datu horiekin, aipatu ditudan datu horiekin hala ere, kontuz ibili behar da, batez bestekoak direlako, eta ez dutelako agerian uzten pertsona guztiok ez ditugula inondik inora ardura eta murrizteko bete behar berdinak. Begiratu, kaso horretan, 100% aberatsenek kutsatzen dutena, 110 aberatsenek kutsatzen dutena, eta ikusten duzu hor, ardurak eta murrizteko bete beharrak ez dira berdinak, ezin dugu esan danok lek zer beretik eta laugarrena. Desazkundea bai, baina aberastasunaren birbanaketa sakonean oinarrituta. Izan ere, mugen eta baliabide eskasiaren ondorioz, lehen aipatu dugun bezala, aberastasunaren tarta globalak ezin izango du 21. mende honetan, ezin izango du etengabe handitzen jarraitu. Murriztuz joango da, eta horregatik pertsona askorentzako birbanaketa hori hil ala biziko asunto bat izango da. Eta hil ala bizikoa esaten dudanean, ez dut esaten modu metaforikoan, da literala. Horregatik, gure ustez, beharrezkoa da aipaturiko ondasunen birbanaketa justuari ekitea. Eta gainera hori da, zalantza barik, nahita ez eta premiaz askatu beharreko korapilo gako. Hortik aparte, eta ja ikusita orduan neuzkan beste batzu baina igual ja usten dugu hor, hor, minutu beratzen dira. baina ez dakit imongo usten. Temporada dago, Bai, Gitza bat, osake, nahi dozuena. zuzal. Hor ikusten dozue, aipatu ditut lau argibide eta maitxu dute azpimarratzen birbanaketa justoa eta ondasunen birbanaketa justoa, baina planteatzeko desazkunde prozesu hori argi esan behar da gauza bat, ezin izango dela sekula eman gidaritza merkatuaren eskuetan uzten badugu. Hori da beste klabe bat. Merkatuaren iparrorratza, zuek ondo dakizuen bezala, epe laburrean baino ez du begiratzen, eta etekin ekonomikoa da daukan apur bat helburu nagusia. Eta horregatik, bere helburua ez da pertsonen oinarrizko beharrizanak betetzea, eta ez da ere aberastasuna modu ekitatiboan banatzea. Kontuan hartu izue adibidez, dano dakizuelen aipatu dut COVID-aren pandemiaren asuntoa, farmazeutikoak bere momentuan egin zenean, sortu zanean pandemia, hor sekulako badakizue oso epe laburrean agertu zirela txerto batzuk. Merkatuarentzako pertsona pobreen osasuna ez da errentagarria. Orduan, ez da ikertzen. Gaur egun harrigarria bada ere, malariaz 100.000 pertsona hiltzen ari dira. Orduan, merkatuaren eskuetan uzten ez badugu, zer egin behar da? Egin behar dena da, gure ustez, desazkunde justorako plangintza demokratiko bat sustatzea. Eta plangintza demokratiko hori sustatzeko bigako nagusi, lehenengoa herritarron ahalduntzea. Desazkunde justorako transizio hori, gure ustez, lehenengo lankidetza publiko-komunitarioan egin beharko litzateke, eta batez be, herritarron parte hartze zuzena albidetu beharko luke. Eta
hori gure ustez funtsezkoa da, gure badugu gehiengo sozialen ikuspuntuak eta beharrizanak erdigunean ipintzea, prozesu horren erdigunean, eta ez orain arte gehienetan gertatzen dan moduan eliteen interesen arabera hartzen direla erabaki importanteenak. Laburtukot eta gero beste, nahi dut beste, pasau dut, hau, esan, eta bigarren hau, ez dut, herritarren alduntzea eta gero aipatu nahi neban beste gako bata, eta hori da diapositiba honi dagokiona, herritarren alduntzea esan bestearena, da tokikotasuna. Plangintza demokratikoaren oinarrizko tresna izan beharko litzateke birlokalizazioa helburu daukan lurraldearen antolamendu integral bat egitea. Eta birlokalizazioa esaten dugunean, gure ustez, horrek ekarri beharko luke alde batetik Euskal Herrian dauzkagun eskualdeen protagonismoa, rola indartzea eta tokian tokiko politikak indartzea, hor kaso horretan udalgintzari protagonismoa ere emanez. Eta bukatzeko ez nuen bakarrik da aipamen bat, horiek baziren gako batzuk, horiek dira aipatutako gakoak hortxe daude, baina ez dugu ahaztu behar ere gu guztion implikazioak eskatzen duela aipatu dudan deseskundearen prozesu hori. Naiz eta klabeak egiturazko aldaketa horietan egon, norbanakoon implikazio ere beharrezkoa izango da. Eta horrekin amaitzen. Bukatzeko lehen aipatu duan bezala, Euskal Gune Ekosozialistatik gatoz. Zer da Euskal Gune Ekosozialista? 2006an egon ziren Bilbon mundu mailako bigarren topaketa ekosozialista. Orduan hortik atera zen lantalde bat eta horretan aritzen gara. Zeintzuk dira gure ideiak? Batzen ditugu 4 kolore. Berdea, ekologistena, morea, generoen borroka, gorria, gizartearena, eta beltza, zango genuke, autogestioarena. Eta elkartzen gara, honetaz eztabaidatzeko, gure artean formatzeko eta bat, baina batez be, gure lana da, borroka honetan, eremu desberdinetan dagozen erakundeak eta mugimenduak lotzea. Azken finean, mugimendu ia guztien borrokak horiek lotuta daude hemen, eta orduan sinergiak lortzeko, ikusgarritasun gehiago izateko, eta indar gehiago izateko, hori da gure horretan dedikatzen gara. Eta hori da, eskerrik asko. Asmoa zen hori, 8:00 bukatzea eta lortu dugu. Orduan, zerbait baldin badukazue, komentatzeko, eztabaidatzeko, galdetzeko. Zera, horrek guia, zera kontuan, ze progresio egon da zen. Nik idea daukoto, lehen horretan marri urte, hili ginean horren inguruan, 1,5 zen. Horren 2,6. Progresioa izugarria izan da. Aztarna Ez 2,75. Ioberen datuak dira.
Eta horrekoa... Ioberen datua 2019koak. Atara dituzten azkenak. Osa, ez die datu ofizialak. Bai, eta progresio berdina, bai estatu mailan, Europa mailan, eta bai. Eta aurreko datoa nik ez neukan esateko hilobek edo funtsezkoa zen, baizik manejatzen gehituen datoak. Bat koma, iko zen. Begiratzen badozu 2019ko txostena Ioberena, ipintzen duzu aztarna ekologikoa eta anagartzen zut. Osatzen zarete Elon Musk jaunarekin eta bera ja horri ikusita dauka. Marte... Hori da distopia, hori da. Marte kolonizatu behar dugu jarritzeko eskurtatzen.